Ze, Iñaki, nik ustez, edo nik ikusten dutenagatik, gehiegi jakin gabe honen ingurun, herri kirolean munduan evoluzio handi bat eman dela azkeneko urtetan, baina bizirik diraute gure plazatan. Bueno, evoluzioa baino gehiago bizitza aldatzen doa, Bai. egunetik egunera. Bai. Eta denok konturatu da aldatzen goaz. Gaur poltsikoan denok ibiltzen duguna, hau da, eta honekin bizigea, eta orain dela urte batzuk igual herri batera bazintoa zen, eta sekulako trafikoa zeon da, herri hartara iritsi, taberna batea joan da, telefonotik deitu, aizu ez, naizela ordurako iritsiko, gauzak aldatzen doaz, Eta, bueno, herri kirolean ere, bai noski beste gauz guzietan bezala, eta baina nik uste herri kirolean gauz polit bat azken urteetan eman dela. Herri kirolean aurretik apustuak zeuden. Eta apustua gizonezkoen mundu bat zen. Eta nik nire buruari esplikazio bat ematen diot eta abertzueri balio dizuen. Lanetik datoz gure kirolak eta lanean emakumeak egin du lana gizona bezala kanpoan, etxeko lanak egin da korrika launtzea tola. Baina fizikoki gizona indartsuago zen eta indar golpe bat egin behartzenean, kendu dena bakarrik egingo dut eta gero desafia botatzen zuen. Aber, nork egiten duen da baldin badata. Hortik etozen ziren apustuak, garai batean. Eta gaur, apustuen tokia dago noski, eta egiten dira gaur ere apustuak, baina kirolari txanda utzi zaio, eta kirolean emakumea sartu da, buru belarri, eta sekulako lanak egiten, eta ikusi egin behar da, ze dotoreziaz harri jasotzen egiten duten, aizkoran ere bai, eta sokatiran, trontzan, kirol guzietan. Garai berri bat etorri zaigut, hori oso polita da. Oso polita, Bai. oso polita eta jarrai dezala horrela gainera.